Eskarrik asko eta rutsagatik, eta eskarrik asko gai Sakanako Libre, Txariko Libre taldeari ba, aukera hau emateagatik. Eta gaurkoa esaten genua zen, harri arrazia, desobedientzia, horretaz ez da gaitatzeko, potentzialak, ahultasunak, bueno, bakigu azken urteotan hainbat itsegin dugu, eta itsegiteaz aparte, ba, egon dira nahiko ekimen ba, baloratzeko zer eman digun ekimen hauek, ekimen hauek. Eta bueno, mailan gaude, ba hori, oneritutako zait moderatzaile lana, Asier hitz egingo du herri mugimenduaz desobedientziaren inguruan eta David, ba askapenako auzipetua, baina bai egon zen 1918ko epaiketetan, beraz ba epaiketaren kontrako ibilbidea ba kontatuko digu Davidek. Pero noski, ba, nik uste dut hau oso eztabaida oso interesgarria izan daitekeela, eta ba, nola hemendik ba, nola eztabaida honekin ba, nolabait indartzeko ze ahulgune daukagun, ze potentzialitate, nola hobetu potentzialitate horiek, bueno, hau da denontzat eta eraginkarragoak izateko. Eta bueno, sin más, gero, hau ez da gure hitzaldia, denon artean hitz egiteko da, beraz gero hitz egingo du eta galdetu eta nahi duzuena. Eta esaten genuen, ba, igual lehenengo ba, azteko, ba, nola izan den epaiketaren bilakaera, 1918, zer egiten zen orduan, orain, bueno, David. Bueno, gaixo. A ber, nik uste dut ba gaia honi pixka forma emateko eta hori nik uste dut merezi duela pixka bat egitea ere retrospektiba bat, ez? Nondi datorren movida hau, ez? Eta nik berez daukadan sensazioa da badagola punto de inflexio bat, punto de inflexio hori da kokatzen dut 1987an justo mai nazionalaren herri batasunaren mai nazionalaren kontra hasi zerenean prozesu judizial bat bueno alternativa demokratikoa ari bea pixka bat alternativa demokratikoaren inguruan pixka lanketa berezi bat egiteagatik eta handik aurrera nik uste dut estatu espainolak erabakitzen du bo, irekitzea fase berri bat eta fase berri horretan batez ere bilatzen duena da modu batetik bestera esan da saiatzea kriminalizatzea ezkerra abertzalearen egitura zibil guztiak, ez? Eta ikuspuntu horretatik pizkanaka mila bederatzireun talaragoita menzortitik aurrera eman diren operatibo polizial guztiak azkenean bilatu dutena izan da, bueno, nik uste dut alde batetik kriminalizatzea ezkerra abertzalea saiatzea modu batetik bestera ustea lekuz kanpo, beti behartuta sentitzea funtzionatzeko ba, sasi klandestinidadean edo, eta nik uste dut batez ere begira, saiatu duena ere izan da pues hori, ba, zabaltzea beldurra militantziaren artean eta kolapsatzea ere pixka bat ezkerra abertzalearen lana, ez? Horretarako azkenean nik uste dut elemento garrantzitsuenetako bat izan zen epaiketa politikoa beti egon dira herri honetan, herri honen kontra, baina batez ere 1988an hasi ziren sarekadaekin nik uste dut estatu espainolak beste aurrera pauso bat eman zuen, ez? Gora ezazuek ba printzipioz urte horretan egon ziren sarekadak itxi zutela egin enpresen desberdinen kontrako operatiboak egon ziren eta urrengo urteetan egon ziren hainbat operatiboak ekinen kontra, Zumalabe erakundearen kontra, egon ziren ere operatiboak Sakiren kontra, eta pakete horretan instruktoreak bere garaian Baltasar Garzonek egiten zuena zen prozesu guztiak ez zituen eramaten ez zituen epaitzen. Gelditzen zeren denak instrukzio fasean, eta momentu zehatz batean azkenean
Garzonek pentsatzen zuenean ja dena lotuta zeukala edo behintzak aukerak zituela ja epaitzeko edo forma emateko gaiari eta hori osatu zutena izan zen makroprozeso bat izan zela 1898. 1898ko prozesuarekin gertatu zen izan zen azkenean elkartu ginen 56 lagun, izan ginen auzi beratuak, eta epaiketa izan zen pixka bat, pues hori, epaiketa oso luzea, 16 hilabete egon ginen Madrilen junta etorri, eta izan zen nik uste du lehendabizikoa, ez zen lehendabizikoa sententzia atera zela, zeren aikaren kontrako sententzia lehenago atera zen, baina egia da ere, 1898 epaiketa bihurtu zen erreferente batean. Zergatik, bueno, pues handik aurrera sortu zen teoria berri bat, la teoria del todo es eta handik aurrera bazegoen babes judizial bat azkenean aurrera jarraitzeko estrategia horrekin, ez? Kolpeatzeko ezker abertzaleari eta ezker abertzaleko estruktura zibil guztiei. Eta nik bizi izan nuen epaiketa hori barrutik eta daukadan sensazioa da batez ere epaiketa horretan azkenean lortu genuen egitea lanketa oso txukun bat bi mailetan, ez? Alde batetik lortu genuen ez egotea bakarrik auzipieratuak estatuaren aurrean, baizik eta aktibatzea gizartea maila batean edo bestean, eta sortu zen plataforma bat, 1898 plataforma, gero 1898 plataforma hori bihurtu zen 1898 plataforma plus, hori suposatzen zena ere, plataforma horren norabidea kokatzen zela ere, beste prozeso judizial batzuei ere aurre egiteko disposizioarekin eta hori, eta sortu zen pixka bat dinamika nik uste dut txukun bat, ez? Baina egia da ere, pues, dinamika hori bazituen bere mugak. Edo zein kasuan, behin hori lortuta, bigarrena zen maila judizialean zer lana egin genuen, ez? Eta nik uste dut maila judizialean egin genuen lana ere positibo izan zen. Azkenean, junginen, aldarrikatzera gure militantzia politikoa, eta nik uste dut modu batetik edo bestera, lortu genuen defensa juridiko bat, baina haratago jutea, ez? Osea, benetan aldarrikatu genuen Estatu Espainiol, osea, Euskal Herriaren eskubideak, militante bezala genituen eskubideak eta bar, baina egia da ere, azkenean 16 hilabete ondoren egon ziren kondenak, eta bakarrik 6 pertsona bukatu genuen absolbitutak. Eta orain ja, bueno, salto pixka bat ematen eta hori, nik daukadan percepzioa da, handikona gauza asko gertatu dira, batez ere garrantzitsuena, niretzat garrantzitsuena da jakitea gutxi gora bera 600 lagun inguru izan garela atxilotutak epaiketa politiko desberdinengatik, eta haietatik 400 inguru edo pasa gara edo pasako gara epaiketatik, ez? Eta nik uste dut lehendabiziko arazoa da hori, ez? Epaiketa politikoarekin ez gara konstienteak arazoaren dimensioa, ez? Zeren nola epaiketak sortzen dira, daude operatiboak, berriro hogein lagunen kontra, berriro ezagizema lagunen kontra, eta berez, bere osotasunean arazoaren dimensioa nik uste dut galdu dugula, ez? Hori da lehendabiziko konklusioa. Bigarrena da, urteetan ez gara gai izan, benetan, finkatzeko estrategia bat aurre egiteko epaiketa politikoi. Urte askotan egin dugun lana izan da 1898ko plataformatik sortzen zuen lanaren aritik, ez? Osea, esan nahi dut azkenean defensa juridikoa oso txukun, oso ona, abokatuek egiten duten lana, inputatuok egin dugun lana. Eta batez ere lortu dugun herri aktibazioa eta hori nabarmena izan da, eta kasu batzuetan gehiago eta beste kasu batzuetan gutxiago, ez? Nahiko nik uste dut dena daukagun buruan pixka bat egunkariak kontuarekin gertatu zena, baina baita ere egon dira beste epaiketa batzuk non azkenean lortu dugu benetan jendea egotea kalean eta sentitzea benetan erasoa propioa izango balitzezala, ez? Orduan ikuspuntu horretatik nik uste dut ez dagoela kezkarik. Kezka da batez ere sortzen denean azken fasea, ez? Behin ezagutzen duzunean azkenean sententzia aterako dela eta epeak bukatzen direla, ez dezir, iristen denean momentu bandun dauka, erre dituzun ja bi faseak,
lehendabizikoa da epaiketa baino lehen, bigarrena da epaiketa, eta hirugarren iristen denean epaiketa bukatzen denean zer. Eta nik uste dut hori izan dela gure akatz nagusia, ez? Osea, barneratzea ez zegoela estrategia bat ez zegoen modurik aurre egiteko, ba, kondenei edo estatuaren aldetik jasotzen genituen zigorrei, ez? Eta planteamentua modu batetik edo bestea, nik ez dut esaten izan dela, nik ez dut esaten izan dela pasiboa, baina bai ulertzen dudala da falta zaigula ausarta pixka bat izatea, falta zaigula pixka bat imaginazioa aurre egiteko sententziei, ez? Eta ordun hor nik uste sortzen dela pixka bat desobedientzia gaia, ez? Desobedientzia gaia noiz sortu behar dan, pues erabaki edo egoera legal batzuk eta legalak izatea ez du esan nahi justak direla, ez? Justiziaren oinarrituta daudela eta hori, halako egora sortzen direnean nik uste dut desobedientzia derrigorrez behartuta zaude aplikatzeko, ez? Eta gure kasuan gertatzen dena da beste gizarte maila gizarte maila mugitzen diren beste hainbat eragileek eta hori igual ez pentsatu dezakete nola egin edo zer galtzen dudan edo zer irabazten dudan desobedientea izaten banaiz, ez? Pertsona bat azkenean dagoenean ja sententziaren zain eta jakiten duenean iaia seguro kondenatuta izango dela, ez dauka ezer galtzerik. Orduan nik uste dut oso aukera polita zen aktibatzeko desobedientzia maila bat inputatuen artean, ez? Zer gertatzen da? Pues nik ezagutu nuen 1988a eta badakit azkenean jarrera desobedienteak aurrera eraman genituen epaiketan zehar, ondoren ere egon ziren jarrera desobediente batzuk, nahiz eta publikoak ez izan. De hecho, badago jende bat oraindik jarraitzen duela enbuskia kaptura 1988ko epaiketarengatik, eta gero egon dira beste hainbeste dinamika desobedienteak. Badago jende bat egon dela Italian, badago jende bat egon dela katedral batean, badago jende bat egin dituela agerpenak ez dakit nola, badago jende bat, osea, herriarresiak eta askegunea baino lehen ere egon dira dinamika asko desobedienteak, baina egia da ere izan direla pixka bat nahiko pertsonalak, ez? Ez daude egon, ez dira egon antolatutak, osea, bakoitzak azkenean hartzen zituen bere erabakiak, baina modu batetik edo bestera ez zegoen estrategia bat adostuta, eta gainera ez zegoen inork horren atzean, benetan bultzatzen eta hori, ez? Eta orduan nik uste dut hori da tendentzia bat, eta tendentzia bat azkenean azten garela inputatu batzuen artean behintzat zarantzan jartzen, eta sortzen da, bueno, Nafarroako auziperatuen batzarra, halako dinamika batzuk eta hori, eta, bueno, justo momentu horretan, inputatuen artean ere, azten garenean pixka bat horren inguruan hitz egiten, ez inputatu guztien artean, osea, batzuk, behintzak onbiatuta zegoen inputatu guztia, baina batzuk hartzen zuten parte eta beste batzuk ez. Ba, sortzen den beste aldetik ere pixka bat, pues, elearen bidez, ez, beste bide berri bat ere. Eta nik uste dut hor dago una konfluentzia de interes, ez? Alde batetik daukagu erakunde bat berez libre eta legala leloarekin bi norabide aktibatzeko daukala eta hori, eta berez sortzen da ere inputatuen aldetik ere behar bat, ez? Eta gero nik uste dut azkenean izan dela nahiko naturala gure harremana, azkenean haiek beti hasieratik plantatu dute bere dispozizioa azkenean guk hartzen genituen erabakiak babesteko, bai babes politikoa, ideologikoa, eta inkluso zan nahi dut materiala, oza, zan nahi dut gure bete behar guztiak azkenean saiatzeko betetzen, eta bar, ez? Orduan ikuste dut ikuspuntu horretatik azkenean prozesua izan da nahiko logikoa, bat zegoen zulo bat, eta zulo hori modu batetik edo bestera saiatu genuena izan zen inputatu batzuen artean, eta eleaken bidez ere, pues, saiatu duguna izan da pixka betetzen, ez? Zer gertatzen da, eta hori jada bigarren zati bat, nire ikuspuntutik sartzen garela dinamika... Oso luzea, ba? Ostia, ez dakit... Kontoratzen... Bueno, oza, kontu... Bestelaz hori, bestelaz gero beste momentu batean ere jarritu dezakegu, baina, bueno, kontua da, nik uste dut... Sortzen, sartzen garenean dinamika horretan, herriarresi azkegune dinamika horretan, azkenean ulertu behar duguna da, pues hori, badagola historia bat hori baino lehenago, eta batez ere dagoen historia da impotentzia sensazioa, ez? Osea, nola da posible nik askapenan egon naiz urteetan lanean ere, eta sensazioa da ez dagola munduan beste adibiderik non, ez dakit, indar iradultzaile bat azkenean barneratzen duela modu batetik edo bestera
ba, bere militantzia, bere kuadro politikoak bukatuko dutela kartzelan, eta ez jartzean neurriak hori ez gertatzeko, ez? Eta ordun, sensazioa da batez ere, eta nik ez dut inorri leporatzen ezer, ni Ezker Abertzaleko militantea naiz, eta ardurak izan ditut, eta berez, nire gain nire hartzen ditut alako ardurak, ez? Esan nahi dudana da, gabezia egon dela, kontzienteak izan garela, gabezi hori existitzen zela, eta ez dugu ezer asmatu, ez? Orduan, sortzen direnean RRSiak eta askeguneak, nik uste du batez ere, sortzen dena da filosofia berri bat lan egiteko. Hori da garrantzitsuena nirentzat. Niretzat azkenean, RRSiak eta askeguneak dira, bueno, ekimen zehatz batzuk, ez? Baina batez ere garrantzitsuena da, RRSiaren eta askegunearen atzean dagoen filosofia, eta filosofia niretzat garrantzitsuena da. Alde batetik, izan behar direla dinamika parte hartzaileak, bilatzen duguna da jendearen implikazioa, izan behar direla dinamika horizontalak, hori suposatzen denok artean hartzen ditugula erabakiak, izan behar direla dinamikak non berreskuratzen ditugu espazio publikoak, hasi behar gara ateratzen leku bajeretatik, astetxetatik, kasu honetan, bueno, ez genekien ere eguraldi ona egin behar zuela, ba, esteraz, egin behar genuen hau, kalean, jendeari esateko, ez daukagu inolako beldurrik hitz egiteko, desobedientziaz, hitz egiteko, epaiketa politikoi buruz, oza, benetan berreskuratzeko espazio publikoak eta bar, ez? Eta gero batez ere, jendeari planteatzen ere, bueno, pues maila ezberdinak daudela azkenean konpromiso batzuk hartzeko desobedientzia hildoan, ez? Eta berez, nik uste du filosofia horrekin azkenean, garrantzitsuena ez da azkenean ze forma hartzen duen desobedientzia hori, askegune bat den, edo arresi bat den, baizik eta garrantzitsuena da batez ere, jakitea, bagoazela antolatzera gizarteari, aktibatzera gizartea. Zeren gainera, gizartearen gogoak nabarmenak dira, ez? Eta berez, nik uste dut horren atzean batez ere garrantzitsuena da hori. Bigarrena zer da, desobedientzia hori ikusten, saiatzen baduzu pixka bat aplikatzen epaiketa politikoari buruz, oza, epaiketa politiko gaiari eta hori, nik uste dut derrigorrez azkenean planteatu behar dituzun helburu batzuk, ez? Eta niretzat azkenean, eta ja inputatu bezala azkenean, helburuak izan behar dira nahiko garbiak. Lehendabizikoa izan behar da, saiatzea estatuari, bai, bere posizioak doainik esateratzea. Osa, esan nahi dut azkenean, jun behar gara benetan, estatuaren estrategia ahultzera. Hori izan behar da gure lehendabiziko. Estatuak ditu, bai, espetxeko giltzak, estatuak ditu ere aukerak eten usteko epaiketa politikoak, eta berez, lehendabiziko kondizioa izan behar da, epaiketa politiko hori buruz hitz egiten dugunean da, guazen, estatuaren gana, guazen benetan mina egitera estatuaren estrategiari. Hori da lehendabizikoa. Bigarrena da alden neurrian guazen osatzera estrategia bat benetan efektiboak izateko. Jendea ez bukatzeko kartzelan, eta hori suposatu daiteke osatzea sare desberdinak azkenean jendea implikatzeko, bueno, modu desberdinetatik eta hori, baina kontua da bilatu behar dugula hori. Lortu edo ez lortu, baina gutxien ez helburua izan behar dela hori, ez? Eta nik uste dut ere, hirugarren helburu bezala, gu bai planteatzen genuela behintzat, inputatu batzuk bezala, eta hori, behartuta ikusten genuela ere, sortzeko eztabaidat etxean. Esan nahi dut azkenean, etxean ere batzutan ere badaude posizio oso estatikoak, pues borroka molde ezberdinei buruz ere beti egon dira zalantzak, egon dira kontraesanak, noiz da momentua egiteko zer, nola egin daiteke azkenean, gauza batzuk forzatzen baditugu ze eraginak izaten dituzten eta bar, eta nik uste dut azkenean, konklusioa da, inoiz ez dela momentua. Lehen borroka armatua zegoelako, orain igual fase honetan oraindik ez dela momentua oraindik aktibatzeko edo bilatzeko estatuarekin konfrontazio zuzena, eta beraz inoiz ez da momentua, ez? Eta formula horrekin nik uste dut azkenean, pues berriro, behin eta berriro, ateratzen dugu beharrezkoa den eztabaida bat, ez? Orduan, ikuspuntu horretatik, nik uste dut epaiketa politiko kontuarekin asmatu dugu, batez ere, RRS eta askegunearekin, bi gauzeetan. Alde batetik, aktibatu dugu gizarte zati bat, bai? Eta alden neurrian behintzat, etxean, bai izan egon dela eztabaida bat, bai azkenean, nik uste dut libre dinamika deitxo da horren ondorio bat, ez? Azkenean, modu batetik edo bestera ere, etxean ere, senditu gara behartutak azkenean, erantzun bat emateko epaiketa politiko gaiari. Eta azkenean, badugu estrategia bat
bere limitazioarekin, baina badugu estrategia bat aurre egiteko epaiketa politikoei. Eta urteetan ez dugu izan hori, ez? Berez, hori jada aurrera pauso bat, eta nik uste dut gure lanaren ondorioa da, ere. Ez bakari, baina ere, bale? Orduan, nik uste dut batez ere epaiketa politiko eta, bueno, herriarresi eta askeguneari buruz itxegiten dugu ekimen desobedientei buruz. Eta orduan, potentzialidadeak eta gabeziak, nik uste dut potentzialidadeak besteek edozein ekimen bezala azkenean baditu, baina baditu bere mugak. Bere potentzialidadeak, pues nik uste dut hitz egiten badugu askegune eta herriarresiei buruz, nik uste dut potentzialidadeak oraindik badaudela. Baina horretarako beti bezala desobedientzia gaiarekin imaginazioa eta komplejo batzuk eta eskema itxi batzuk ere gainditu behar ditugula, ez? Niretzat ezinbestekoa da azkenean, eta jarriko ditut adibide batzuk nahi baduzu, baina bueno, niretzat ezinbestekoa da berreskuratzea hasieratik planteatzen genituen ildoak, ez? Estatuaren gana joan behar gara. Mina egin behar diogu estatuaren estrategiari. Eta horretarako, derrigorrez, bilatu behar dugu estatua. Osea, esan nahi dut azkenean, nik ez dut esaten gaizki dagoela, eh? Osea, ongi... Baina nik uste dut, ba, eta ja da autokritika bat, bale? Nik uste dut azkenean egiten ditugunean gauza, pentsatu behar dugu azkenean noren gana juten garen edo zeri saiatzen diogun erantzuten, ez? Eta niretzat azkenean sartzea Loiola batean, suposatzen da Zipaioak agertuko direla, eta suposatzen da PNV-ren aldetik sortuko direla kontraesanak. Baina hori da gure helburua? Pues nirea ez. Osa, nire helburua da batez ere, da, saiatzea alden urrian mentzak, estatuaren gana jutea, eta PNV-ren kontraesanak nabarmenak dira, evidentemente. Baina hori da nire helburua, pues, kasunetan nirea bentzat ez da. Baina egia da ere, badaudela beste hainbat formatuak ongi landutak eta hori, permititzen dutela, seguramente, ba, ematea askegune eta herriarresei beste dimensio bat, baina batez ere, estatua behartuta sentitzen bada parte hartzeko konflikto horretan, ez? Baina hori da bilatu behar duguna, nire ikuspuntutik. Nola egiten dugun benetan estatua sentitzeko behartuta parte hartzeko konflikto horretan. Bestela azkenean da betiko gure arteko borrokak eta hori, ez? Eta gero, ahuldu dadeanak eta hori, nik uste dut puntu ahulenak izan daitezkeela batez ere, edo zin borroka bezala, edo zin ekimen bezala azkenean, oso erreza daukate, bai estatuak edo beste indar polizialak edo judizialak edo asimilatzeko. Iristen bada momentuan, non beti errepikatzen baituzu eskema berdinak eta hori, derrigorrez azkenean, iristen da momentu bat, non galtzen du efektibidadea. Eta batez ere, lortzen ez duzuna da, da ematea irudi bat. Dela, bide horri aktibatzen azkenean, lortzen duzula, jendea ez bukatzea kartzelan, edo behintzat ez bukatzea kartzelan epe motz batean, ez? Eta nik uste dut hori izan behar dela helburu bat ere, oza, azkenean aktibatzen dugu alako bide bat, ez irudikatzeko erresistentzia maila bat, baizik eta saiatzeko alden neurrian jendea jarraitzeko bere militantzia politikoarekin, ez? Baina horretarako azkenean gauzak planifikatu behar dira osongi, eta batez ere markatu behar ditugu osongi helburuak, ez? Bueno, baditu beste gauza batzuk ere komentatzeko, baina igual nahi baduzuek jarraitzen dugu, egiten dugu azierre pixka dure... Eta gero ez da bai dan, igual sortuko da esan duzen arekin. Oke? Boi. Lorain, Asier, argiako kasetaria, zertokatzen zaizu. Bueno, mi esker guztiei. Nik ingo duana da, bueno, azira batean komentatu genuen, ba, ian, 15 minutu, 20 minututan ondoren eztabaida emateko, eta nik uste dute interesgarria dela, planteatzea galderak eta esan beste erantzunak. Tarduan egin duana da, bueno, kasetari bezala, ba, Donostitik, eta, bueno, aurreko esperientziak ere oinarri hartuta, bat ez ere Donostitik ona, Donostiko askegunetik ona, ba, bueno, bai herriarresi mugimendua eta baita desobedientzia borroka molde gisa, eta horrek utzi dituen tokatzen zaidalako, bai, komunikazio ikuspegitik, nik uste, bueno, idei polit batzuk atea diela mugimendu horretatik, eta, bueno, pizkari idei batzuk gota, eta gero, ia dion artean, ba, horri heltzen aldiogun. Eta lehenengoa da, mugimendu gisa zekarpen
eta ze arrisku dazkan, ez? Tan nire lehenengo azpimarratuko nukena inongo zalantzari gabe da egoera politiko berri hontan asmatu duela ilusioa pizten. Eta ematen du agian bigarren mailako gauza badela, baina niretzako kasu hontan oso, oso klabea da. Bueno, bizi dugun egoera politikoa, hasta gero kere izango dugun edo horretaz hitz egiteko, ba, faltan somatzen den faktore bat dela uste dut, eta bo, bueno, politikoki zuzentasuna edo politikoki zuzena dien mezua gaientzen ari dira, konfrontazioa iaia dialektikoa, eh? Ez da ia ikusten, eta mezu gehienak batez ere instituzioetatik oso, oso lauak dira, eta ikusten dugu, bueno, militantzia, pues ez dakit bere loraldiarik handiena bizitzen ari den, militatzea. Eta uste dut honek lortu duela, hain zuzen ere, lehendabiziko faktorea dela militantziari lotzeko, eta da, ilusioa. Sinistea egiten ari zaren, hortan, zeozertarako balio dula, ez? Eta uste dut, nabarmena dela, herri arrezimu movimendua lortu duela hori jendearen gan. Jendearen gan piztea eta gainera, oso ilusio eta errepresioa, justo antonimoak izan daitezke, ba, hain zuzen ere, herri arrezien movimendua dago errepresioarekin, eta inkluso gara izarrak, orain zar bezala ulertzen dugun, horren ondorioi aurre egiteko sortu den movimendu bat. Ordan zaila da, esan nahi dut, movimendu feministak bai lortu ilusioa piztea neurri handi batean uste dut, asmatu dutelako eta ikusten da, oza, leku guztitan daude presentz eta militantzia aldetik ere ikusten da gora egin duela, edo gure esku dago ere beste maila batean piztu izan du. Baina agian dira gauza sortzaileagoak edo egoera berriari begira, baina oso lotuta dago aurreko egoeraren ondorioekin, bueno, aurreko egoera. Gaur egun biziari bagara, bizitzen ari bagara, aurreko egoera ere bada, ez? Baina ulertzen da, ez? Errepresio egoera batetik ilusioa piztea ez da makala eta nik uste dut lortu duela. Eta horrekin oso lotuta dago nire ustek Espainiako gobernuak Euskal Herriko independentismo eta ezkerreko movimendoak eta orokorrean herri mugimenduaren kontra jotzeko asmatu duen tresna ideologikorik handiena, hau da, dena da eta Garzonek aurpegia eman zion, ba, bueno, teoria horri, ba, heldu diola. Eta gaur egun nire ustez teoria hori pitzatzen ari da, batez ere estatu mailan, orain, ba bueno, nolabaiteko lorealdia izan dute, herri mugimendutik ateatako borrokak eta ikusten ari gara, ba lehen Madrilen teorian ezer gertatzen zen leku bat izan da, bazten bat mobida gertatzen ari diren, estatu osoan, ez, ikusi dugu. Eta haiek ere, ba, guretzako espreski sortutako teoria hori, nola beraiek ere janin behar izan duten. Osea, etxegabetzen kontrako mugimendua, eskratxeak egitea planteatzen duen momentuan, zuzenian etortzen da, eta hain erreza ematen duen ekuazio hori, berai hiri leporatzen diote. Zuek, bueno, kale borrokan aritako batzuen bitartez hartu zuen ideia hau, eta izareteo planteatzen, betiko txikle hori, nahi beste estiratu alden teoriari, haien gana heldu da. Edo Burgosen parkit baten kontra borrokan ateatzen direnean, berdina, hortzen da. Edo Pablo Iglesias etortzen denean Iruñara itzaldi bat egitea, eta kasualitatez herrikoan ematen du, jazta, horretekin egon dira, sei hilabete telebistan, teoria horri esker. Eta herri arrezin mugimendu nik uste dut horri heldu diola, eta boize, iluzioz eman diola nola baiteko buelta, ez? Ba, militantzia politiko gutxa egitegatik, ba, bere bizitza guztia aldatuta dakaten jendeari elkartasuna, babesa, eta inkluso konponbide orokor bat bezala, ba, planteatzen asmatu duelako, eta horri egiten dio aurre. Eta horri egiten dio aurre, eta hau da, asmakuntza eta edo, lorpena eta akatsare bai, depende ez esperientzia hartzen dugu kontutan, ba, joera ez alderdikoi batetik, nik uste hor izan duela indargune bat. Alderdien eskematik atera, eta azken batean, eskubide zibil eta politikoen defentsan aritzeko, ez duzu zertan ezkera bertzaleko izan behar, edo beste alderdi politiko, momentu politikoekin lotu behar. Azken batean, bai, gehienak, ba, ezkera bertzaleko militantea dira, herri arrezitan, ba, uzipedatuak egon direnak, eta hor presente egon direnak, eta gehiengo ere ala da, baina ez da ezinbestekoa. Hori, eskubide eta zitzeiten ari gara,
eta nik uste dut asmatu duela, batez ere, esango nuke, bai Ondarruna, batez ere Donostin, mezu, beralitako mezuaren bitartez, ba, beste sektore batzun gana, heltzeko, bai parte izateko herria herrizitan, eta hori Donostin kukeuk ikusi genuen, ba, beste movida batean inoiz, edo, bueno, aspaldi egon gabeko jendea, garen egon zen, bere egin zuen borroka hori, eta bueno, Ondarrun ere bai, eta, bueno, nik uste dut hor, garapena egon dela, eta hortaz hitz egin dezakigu, ez? Eta hori nik uste dut asmatu dutela, eta batzutan ere, ba akatsa, ez? Ba, ez delako asmatu nire ustez batzutan mezuarekin, eta nik uste dut hor, ba, bueno, lehen esan dako ideiaren hildotik, bai estatuaren aldetik, eta enkuz esko jolaritzaren aldetik ere, ba, egin duten lehen da bizikoa izan da, inzuzen ere, hori alderdien eskemara pasa. Oda, zuzenean lotu eskera bertzaleko mobida batekin, eta azken batean, ba, mugimendu horretekan indarrik handiena gutxitzeko asmo, zuzenean ja alderdien munduan mugitzen den eskematara eraman ez, ez? Eta hortan, zuk aipatu duzu, nik uste dut, herri arrezin mugimenduak asmatu duela herritarra diela helburu, mezu nagusiaren helburu, oza, herritarrak aktibatu behar diela, joera alderdiko egitatik aldenduz, eta mezu politikoa plantaratzeakoan alderdiei, eta da nire iritzea, ez daiela zuzendu behar. Alderditaz guzti zahaztu, danak, eh? Eta herritarren gana zuzendu, eta mezu politikoa tartean dagonean, zuzenen instituzioi interpelatu. Hoiei direlako, eskubide zibil eta politiko hoiei bermatu behar dituztenak, ez alderdiak. Orduan, bai estatu, bai Espainiako gobernua, eta Nafarroko gobernua hemen denean, edo Eusko Jaurlaritzara interpelatzea nik ez dut gaizki ikusten da dut haien egitekoa ere badela, baina ezen beste EAJ edo zenbait lekutan batzutan nik uste dut hortan erori dela eta hor eztabaidaia nik uste desitxuratzen dela. Hor gehiago dagoela galtzeko irabazteko baino. Beste bat da, gai bati buelta eman dio mugimendua dela. Hontaz, pizkat atzera begira jartzen hasten izanean, Donostiko Askeguna gertatu baino lehenago, ez dakit zenbat hilabete, ez dut, Maria Cristina izan zen horretako lagunekin. Ostia, ni hor geratu zen argazkia, eta Donostin geratu zena, da, nahiz eta gai berdina izan, gazte mugimenduko jendea izan bebai auzipatua, guztiz bestelakoa dira. Horretakoen kasuan, hor zegoen egun tapiku pertsona, eta alderdi politiko jakin bateko bi ordezkari negoziatu zuten poliziarekin, pasillo egin, elkarri eskua amon, eraman auziperatuak, eta jendea horregatu zen nik uste eta itxipen puntu batekin. Eta Donostin da, hain zitzen dut, guztiz kontrakoa. Eskema jerarkikotik atera, inork ez duen negoziatu, ez egon interpelazio, ez dakit, norekin negoziatzerik, mugimendu bat dago, ez dago arpegi publiko bat, ez dago inoren ordezkaririk, eta hor zuzenean, errezin egotea gogorra badare, eta jende asko osteatuta agertu zen, batzuko goletan besteak ukalondotea eta, eta lare amaitu zenean jendea zegoen, bestean ez bazla, kriston irabazi dugu hori izan jokatzen zena. Osa, kriston posta, eraman bazuten ere, beste kasuan bezala, ez? Eta hortan, nik uste gota hor, gai bat planteatzeko orduan, irauli indu emaitza. Eta gainera espazio irabazi du gaur egun epaiketa politikoa gertatzen denean edo nik uste dut libre edo herri arrezien mugimenduaren iritzia jakin gabe ja nekez ulertzen dela, ez, planteamendua. Argi dago, osor, talde ezberdina daudela, goain askapena bezala edo eskera bertzaleko beste talde batzu bezala edo horien ere epaiketa politikoa bere nik uspegitik planteatuko dute, baina nik uste dut bere praktika zehatzagatik herri arrezien mugimendual iritzia ja kontutan hartzen dela eta eskatzen zaioela laguntza, elkarlana, ez? Eta hori ez da esaten, ez da idazten, bueno, gu hau jorratuko dugu, eta orduan gu gara honen, bueno, arduradunak edo gure gana jo, ez hori irabazi egiten da, eta nik uste dut plantamenduekin irabazi egin duela pozizio hori. Eta beste bat, eta da, joera ez alderdikoiaren puntuarekin lotutare bai, lorpena eta batzuten akatsa. Nik uste dut, eta ilusioarekin dago guztiz lotuta, da, sinistu herritarren gan, askotan ez den dela Euskal Herrian sinistu, zure herrian sinistu, eta mugimenduan sinistu, hau da. Herri arrezak planteatu aurretik,
zenba zalantza sortzen diran, ez? Loiolakoa da katuaren buruan, claro. Incluso Loiolakoa da kasu bat, non auziperatuak ez diren herri horretakoak, ez Azpeitikoak, ez Azkoitikoak, ez Zumaiakoak, osea, ez dago agian esan dezakezu herri bat atzean ja mobilizatuta dagoena, ez. Eran baduzu jende guztia aruntza. Ez baduzu sinisten zuzteu. Aurrera aterako duzula, jendea etorriko dela, mezuarekin esmatuko duzula eta indarra jarriko, osea, benetan sinisten duzula, nek esaterako aurrera. Eta zen, beste zenbait esperientzietan ikusi da, agian, bueno, Gernikako aipatu genezake, hasieran pizka zalantza askokin abiatzen baldin bazara, emaitza beti izango da, ez da transmititen da. Hori sinisten baldin bazu, jendeak erantzun egiten du, eta horrena, por supuesto, superatuak izan behar dira, ez? Azken handia lehendabiziko pertsonak, hori sinisten bagute, kontajatzen bagute hor lehendabiziko talde motore izan den hori. Ilusio hori, siniste hori, ondoren emaitza ikusi dugu dela, osea, jendeak erantzun egiten dula, sinisten dula, ba, honetan, ez? Eta nik uste dut agerian utzi duela, bai, herri mugimenduaren beharra, alderdiaren logika kamutsa gainditzeko, hau da, bo, lehen komentatzen egin, zenbat talde sortu dira libre Euskal Herrian Euskaldion, txampiñoiak bezala, eta ze aktiboa diren, claro, herri harresia dazkago buruan, baina jo, herrietan kosta pilo bat egiten nahi dira, eta esango nuke beste aldetik, ba, alderdien logikatik mugituta, esperientzia berri edo ilusia piztu duten beste esperientzia rik ez dela ikusten, logika horretatik ez dela gauza berri eta ilusionagarriak sortu. Ez daukala gaitasuna, tenik uste dut herri mugimenduaren gaitasunetako bada dinamikoa izatea eta horrek albiditu dula, ba, testu ingurutako jontura aldaketen izenien askotan, ba, bueno, txosten batean idazten den hori, ba, segun batetik bestera aldatzen da, ba, bueno, honek behar bat ikusten du, asmatu du borroka moldea planteatzen, eta zuzenean, eta benga, eta segi, eta egin gauzak. Eta jendea aktibatu, eta ikusia funtzionatu duela, ez? Osa, askoz, biziago ikusten dute herri mugimenduaren logika, gaur egun alderdien logika, baino, asko zaberazgarriago erutzen zaita sortzaileagoa. Horrek ez duzan nahi alderdiak berez direnek, hortaz hitzaien dezakegu. Bakoitzak bere esparroa daka eta, bueno, ez da behida polita da, ez herri mugimendu eta alderdien logika nola ustartzen diren, eta nola, baina uste dut kasu enten herri mugimenduaren beharra azpimarratu dula eta aldarrikatu dula oso ondo, ez? Eta horren ondorioz nik uste dut, eta hori da, ba, bueno, lehen daiziko punturekin lotuta, beste zerbaiten ernamuina ere izan liteke. Ba, enbesteko ilusioa eta gian gizartean, ba, atzematen diren, ez dakit, utxune edo praktika falta, ez? Zenbait esparrutan agian merezizten erantzuna ematen ez denez herri mugimendutik edo alderditatik, ba, libren, ba, nik bintzat aietu zeskiten estabidak, gainditzen dute gaur egun, pues, agian libreri dagokion esparroa baino gehiago, oza, hor hitz egiten da denetari gaur egun. Gartzela bat egin behar dela Donostin, ba, pues, proposatzen zaio libreri aberia hartzen du bere gain borroka hori, edo jendeak berak esan da, edo Mozal legean inguruan, pues ez dakit zuzenean tokatzen zaio mugimendu honi, baina hortik ere lantzen ari da eta heldu nahi zaio, edo desobedientziaren lobia izan behar duen, osea, ja, gainditu agian epaiketa politiko horiek eta beste esparrutara ere zabaltzeko indarragin. Hor ikusten da, zuk ez dituzu fronte gehiago irekitzen, ez baduzuzure burua indartuta ikusten eta ilusionatuta, osea, benetan egiten ari zarena zeozertarako balio dula. Ez baduzula ikusten, ez zara sartzen beste uran ditan, ez? Beste bat, lelo utxei edukia eta gorputza ematen asmatu dula, esango nuke, zenbait kasutan. Askotan, bueno, lelo handikiak sortzeko gaitasuna gonda herri honetan nik uste, eta ondoren bere praktikarekin lotura handia ez da akatenak edo zutenak izan, hau da.
denon indarrez epaiketa geldituko ditugu. Ez zarete inor gu epaitzeko. Euskal Herritik ez zarete pasako eta nahi beste lelo seguro bururatzen zaizkizuenak. Hori esaten oso erreza da, baina ondoren planteatzen duzuna baldin bada herri baskari bat edo trikipoteo bat, nik uste dut azkenean erabiltzeaz alako gauza handiak, lelo handiak eta ondoren praktika ez dijo aztela bat merezi duten erantzunarekin, ez dakit pasaltzen nahi zen, ba, sinesgarritasuna galtzen dula, eta nik uste dut kasu honetan bai asmatu duela de, bueno, ari gara epaiketa politikoa gelditzeaz, berosotasunean, eta hori hitz handia dira. Eta nahiz eta oraindik ez diren galditu eta horrela dihoazten, bai ikusten da, ez da bai da hori horri heldu nahi zaiola eta inkluso planteatzen nahi da, bueno, hau, nola planteatuko dugu benetan geldi arazteko. Baina benetan, oza, nola lortuko dugu askapenako goztak ez eramatea. Eta haien bitartez, datozen paiketei, baina beste koska bat jarri, beste oztopo handiago bat jarri, gertatu daztezen. Oza, benetan heltzen nahi zaino muñeri, lehenlego nagusiari. Eta gero beste puntu bat, agian, bueno, mugimendu gisa ekarpen bezala edo euskara eta emakumeak, hau agian nire paje bat da gehiago. Nik uste kontutan hartu behar dela. Euskal Herri osoan garatzen nahi den mugimendua da eta euskara hizkuntza nagusi gisa daka. Hori gaur egun tamales Euskal Herrian gogoratu beharra dago. Zenbat lagun ari den honen bueltan, herri arrezi guztietan egin diren asanblada, ekitaldi gehienak eta hola, euskaraz egiten dira, nahiz eta hizkuntza asko erabiltzen diren, eta hori ondoren aipatuko dugu, kanpora begirateratzeko eta bar, euskara izaten du, jarraitzen du izaten, ba, hizkuntza nagusia, eta uste dut ere hori azpimarratu behar dela. Beste, bueno, beste ekimenetan eta hola, batzutan, beste interes batzuen arabera, usten da beste alde batera, eta, bueno, gozen, ez dakit, itzein dezakegu hortaz hizkuntzaren erabilpenaz eta, borka ez da idea luzea da. Baina ikustu dut hori ere, hori taraztea ez dago lagazki, eta emakumena, ez dakit indi gazte mugimenduan nengonean, agian konfrontazio garai gogorragoak edo bisibleagoaz diren garai horietan, etortze dezkian argazkiak ez dira, inzutzen ere, emakume alden da biziko lerroan, esan dugu konfrontazio fizikoa, polizia eta beti oso maskulinoa dira. Eta honetan, fijatzen bazarete, herri harrizetan parte hartzen duen, ez dakik gehiengo ez ditut inoiz zenbatu, baina nabarmena da, eta hor daude. Besteen pare, eta hor ez dago inongo bereizketarik ez. Eta hori, uste dut ere, lorpen badela, porque askotan emakumeak beste bigarren plano batean geratu izan ere oso borroka moldea planteatzerako orduan eta militantzia eredua planteatzerako orduan, bueno, horrekin oso lotuta egon dela. Eta hontan nire ustez hor garaipen txiki edo handi bada. Beste puntu bat, eta hau, bueno, kasetari gisa agian gertuen jarraitu izan duen edada komunikazio ikuspegia, ez nik asko hitz egin da nola planteatu den komunikazioa herri harrezien askegunetatik eta hola, eta nik uste dut berritasunak ekarri dituela eta emaitza batez ere nabarmena diela, ez? Planteamendu guztia oso komunikatiboa delako, ez? Oso ondo ulertu da, bueno, ez dakite irakurtzeko aukera izan zenuten ahotsa.infoko pituk idatzizun artikulu bat, eta dain zuzen ere nik planteatzen duenaren antonimo, ez? Berak bizi izan zuena, Bilboko troikak bilera egin zuenean Bilbon, eta, bueno, kristona montatu zenan, egin aukera izan nintzen, aukera izan duenean egoteko, bueno, erdigune guztia azutan, bueno, kristona mobila montatu zen. Eta berak kontatzen zuen nola batek esan zion, oie, tu, deja de grabar, que estás poniendo en peligro a la gente. Hau da, komunikabideak, kasu hortan, kasi-kasi etxai bezala, bera sentituzun, bere gorputza, guzo, arriskoan, aberia teorian, bueno, kertuko ideia dazkaten horiek, ia jipoitu behar noten ni. Eta, claro, inork uste aldu, ba, bueno, troikari mine egiten diola Bilbon, ba, sei kristalera apurtzea, edo benetan mine ematen diona da,
horri aurre egiteko, ba, piztu zen haserreren irudiak zabaltzea eta iritzi publikora zabaltzera eta hortaz eztabaidatzea bi hiru astez. Mundu osora zabaltzera Bilbon gertatzen ari zen hori, ez? Eta herri harresi mugimendu da, nik uste dut hori oso ondo hartu duela, ez dela komunikabideak ez diela etxai, diela lagun, kaso hortan, eta baliabideak eskaini zaizkiela. Baliabideak eskaini, bueno, ba, ez dakit, bada ipatziarren Loiolakoan ni eta topatuko lagun bat egon ginen andamio batean igota, beraie jarri zutelako eskatuta, de bueno, ze behar duzu egon dugu lagatzeteko ikusita ertzaintzaren jarrera zein da kasetarekin. Bueno, guazen andamio bat jartzea da, eta hor jartzen gara, eta osea, esan edut laguntza guztia ematen dizula. Etxaibe ikusi beharrean lagungarri, ba, borroka guztia oso komunikatiboa delako, edo lekuen autapena ez da bakarrik ere, bueno, ba, simbolismoare bilatzen da, ez? Argazkiak eta irudiak jartzerakoan, irudiak berak ja azaltzea, bere burua, kasik, ez? Loiolan, Konponbidea, ez dakiz zer, dena oso, bueno, ikuspegi komunikatibo beti planteatuta izan zen. Hizkuntzen erabilera ere aipatu dut, ba, bueno, kanpora begira, euskara nagusia da ere, ba, nola landu den nazioarteko komunikabideak, Donostian ikusi izan, ez dakit, testu bat, azken testua prestatu zuten antolakuntzatik eta uste dut 15 hizkuntzetara itzuli zela. Greziera, turkiera, zene, oso txertatu da kala ikuspegi komunikatiboa eta nik uste dut emaitzak eman dituela. Eta gero beste puntu bat, eta hau bai gertutik tokatzen zaidala. Da. Ze gertatzen den edo ze gertatzen zaigun jakiteko, dagoeneko ez ditugu egunero merkantzia bilakatzen gaituzten komunikabideen komunikadea behar. Osa, informazioa negozio gisa ulertzen duten hoiek ez ditugu behar herri mugimendua gertatik sortutako ekimenen berri izateko. Osa, berdin zaigu, edo ez dugu behar El Correo, Diario de Navarra, edo Antena 3, edo Telecinco, herri arrezen inguruan zer esaten duen. Benetan ze gertatu zen jakiteko. Gaur egun hori gainditu da, eta herri mugimenduak bera jarri dituen bale behidek, antolakuntza aldeti, ba, jendeak Twitter eta Facebook eta alakoen bitartez, ba, inkluso animatu kontatzeko, eta bestetik ere, ba, komunikazioa edo informazioa negozio gisa ulertzen ez ditugun, ba, herri komunikabideek, ba, nik uste dut hor, ba, presentzia handia izan dutelako, eta bueno, bai gure kasuan, edo bai Infosazpin, edo Topatu, edo Ahotsak, ba, joder, horiek egindako lana, nik uste dut ez dakatela, ez kantitatez, ez kalitatez, gainerako, zan dezagun, eta bide hegemonikoak sortzen dutena, dekin parekatuta, inongo, ba, oza, lotxari gabe, esan daiteke, guk hor markatu genula, mezua, eta are gehiago, gutxitan ikusiko da herri mugimendutik sortutako komunikabide baten bideoa telebistan, hori gertatu da honekin. Hotxare grabatutako irudi batzuk ETV-en eta ustuz Kate Espainiaren batean erabili izan dutela. Hori nik ustuz kasi denak azaltzen duela. Eta gainera kriston formakuntza eskola izaten nahi da, porque herri komunikabidez gain, hori bilia jende pilo bat, komunikazio talde bat sortzen da, eta nahi den guztia apuntatzen da, eta hori egun horietan ikusten da. Besteen gandik ikasi, nola planteatu kontua, oso ez dakit, formakuntza praktikoan aldetik nik uste eskola polita izaten ari dela komunikazioaren ikuspegitik. Eta elkarlanerako bide eman digu. Batzutan, profesio liberal guztietan gertatzen den bezala, ematen du, kasetaritzan bakoitza bere etxean mugitzen dela, eta herri ikuspegi hori albo batera uzten dela. Honetan, Topatu, Ahotsa, Infosazpi, gara zenbaitetan, hitzakoek egindako lan ere oso interesgarria da. Antxe, egoten gara bost egun hoien bueltan, harreman pertsonala sortzen dira, eta ondoren, adibidez gure esku dagoen egunean egin genuna herri komunikabide guztiak eta horren emaitza edo garapena ere izan zen. Ja, elkarlana txertatzen ari delako zenbait komunikabideen artean, eta hori guretzat behintzat kriston ekarpena izan da. Eta gainera nik uste jarri duela
komunikazioarekin jarraituz, lehen lerroan, eta oso lotuta dago, orain poterea bide hori mozteko planteatzen ari den bidearekin, kasu honetan, ba, bai zigor kodearen moldaketa, eta batez ere moztaldegiarekin, lehen lerroan jartzen duela zein dan kazetaria. Hau da, karrera duena da kazetaria, edo jakin duria, edo jakin mina duena da kazetaria da. Informazio eskubidea, informaziorako sarbidea eskubide bada, baina ez da kazetariena bakarrik. Hori guztiona da, herritar guztiona da, eskubidea den momentutik. Eta herriarrezitan ikusten duguna da, momentuz, ba, egite dutena da, galarazi, karneta ez dakaten guztiei, kazetaritza karneta ez dakaten guztiei sarbidea bota, eta inkluso kazetariei, eta oso gauza bitxia gertatzen da, kazetariak herriarrezean bertan daudenak, dakaten babes bakarra da jendearen gorputza. Berei jendea ateatzen ari direnean, harrapatzen bazaituzte, kazetari karneta izan ala ez, bidali egiten zaituzte. Orduan, jendeak babesten zaituzu, zure lana, zure eskubidea den, porque azken egiten zena da informatze gutxa, beraiek babesten zaituzte zure lana egin alizeteko, ez teorian poliziak, ez poliziak, teorian eskubide hori babestu beharko lukena, ez dakit azaltzen ezen. Eta horren garapena badator, ikusi dugu ba, moztaldegeak, hain zuzen ere, beste gauza batzuen artean, eskatzen duena edo horren estabiatik etorri nada txalekoen erabilpena. Hau da, oraindik ere grafikoki bereiztea zeinek informatu dezaken eta zein ez. Hau da, kontrolatzea zeinek igotzen duen internetera zer eta zein ez. Eta, por supuesto, beste koska bat jarrita. Porque orain, bueno, karneta eskatzen dizute, karneta izatea nahiko erresa da. Baina txalekoa izatea eskatzen dutena da karrera egin izana. Hau da, eskubide badena, jakin bakan batzuei bakarrik eman edo gauzatzeko aukera eskaini. Beste guztia, fuera. Eta gainera, publizia grabatzen badituzu, marroia. Ez hori da, moztaldegia planteatzen duen beste bat. Eta hori herriarrizitan ikusten da nabarmen, eta hori mozterare badator. Eta, bueno, amaitzen juteko bai, desobedientzaren gaia. Honek pizkat gehiago luzeago joko luke eta agian gero eztabaidan aterako da eta agian pare bat idei bota eta listo burutziko dugu. Bata eta lehen komentatzen egon gara. Nere ustez goraka doan borroka moldea da. Herri arrezien kontua. Alegia ez dagoela agortuta. Eta, bueno, batzutan entzuten den kontua da, ez? Behin egin, bitan egin, irutan egin, lautan egin, ia, bueno, sistemak bere gain, bueno, ulertuko dula nola funtzionatzen duen, eta azkenean eragin kortasunaren aldetik ez dela ona izango, ez? Batzuk kezka hori badakate, baina nik uste dut errealitateak erakutsi duela, ezetz, inkluso goraka duela, kopuru, jendeak, jende kopuru aldetik. Ikusten badu garapena, ba, azkenengoan Loiolan izan zena, egun bat ez zuen iraun, edo egun bat horren bueltan, eta zegoen jende kopurua, konparatuta Donostikoa, adibidez, jendetxoa izan dena, zegoen lehendabiziko egunean, zegoen jende kopurua, handiagoa da Loiolan. Eta bestetan ere antzeko prozesua gertatu da. Orduan ez da, nire ustez ez da gia hori agortuta dagoela. Eta gainera, hori ikusteko, nik uste dute errezena dela da, besteek nola jokatzen duten horren aurrean, ia neurria hartu dioten, eta azken kasuan ikusten dugu Gernikan gertatu zena. Haien plantamendua maieran zan, bueno, ba, jone ateratzea eta ondoren bazkaltzen jutea. Osa, zan nahiko, bueno, bai, pizkat irudi aldetiko horregotea, bizitza normala egiten zuela, baina konfrontazio hori bilatu gabe. Baina ikusazu zen montatu zen, haiek sortua. Zene, oraindik ez dakite oso ondo nola jokatu gauza hauen aurrean, eta Gernikan ikaragarri izan zen, nik bizi izan dudan konfrontazio zuzenena eta bortitzena hor bizi izan dut. Egin zuten aztokeria gatik, eta ikusten zen galduta zeu dela. Hasiera batean, bost segunduz bentsatu nun Madrilgo fasista ziela. Osa, borra estensibleak, enkaputxauta, jantzita, zer dago. Oaindik nik uste dut ez dakatela oso garbi nola jokatu
hoien aurrean, eta gainera idatziz pasatu dute. Ez dakit aukera izan duzuen, zera, Joneren kasuaren arira, Nori eta Angela Murillo Auzitegi Nazionaleko epaiari, ertzaintzak berak, ertzaintzako buruak, bialitako txostena. Eta bertan, oso ondo azaltzen du, bueno, herri harresien garapen aloak izan zan, zer bilatzen duten, inkluso, bueno, pare bat lerro apuntatu ditut, oso ondo azaltzen dutenak beraien ikuspegia zindan. Batean esaten du, protesta ekintza iragartzen denetik gauzatzen den arte, propaganda zabalpen handia gertatuko litzateke. Manifestazioak edo konzentrazioak deituz, kartela jarriz edo bideak erabiliz, azken ekintzan, herri harresia, parte hartzen masiboa lortzeko. Helburu bikoitzarekin, batetik alik eta pulsitate handian alortzea, eta bestetik polizien jarduna alik eta gehien zailtzea. Hori nahiko ondo harrapatu dutela dirude. Baina, bigarren puntuan, eta da honena. Kartzelan bere borondatez aurkezteko eperik ez emateak, ekin dingo luke, dudari gabe, beste herri harresia berri bat egitea. Kasu honetan, Jone Amezaga Arriagarekin lotuta, eta ondorioz, saihestuko lirateke aurrez aipatutako ondorio larriak, herritarren, poliziaren eta partantzaileen beraientzat. Hau da, proposatzen dutena da, tarterik ez ustea, nahi dute herri harresiak formatu gisa ekidin, kendu ekuaziotik. Eta horregatik proposatzen dute 10 eguneko epe hori, osea, atxilotzea agindua ematen dizutenetik atxilotzen zaituzten arte hor dagoen 10 eguneko. Bai, egin zuten, eh. Bai, kasu honetan. Sabi Gabarra, Jorge Beraiena atxilotu zuten. Bai, adibide gisa uste du Gasteizko baten bat jartzen zuten inkluso txostenean edola. Eta zuten beitu, hau da froga, legea aldatzen baduzu edo eskumena poliziari berari ematen badiozue, guk marroi hau kenduko ekuaziotik. Hau da, ikusten da, bereik ere mugitzen ari dela, deseroso egiten zaielako herri harresien inguruan sortzen dena. Eta ere gehiago, eta hau, ja, nik uste dut, oraindik ere larriagoa dela. Lehen esaten genuen dena eta da, teroriari jarraiki, hauek nola barneatuta dakaten, izan dut txostenean, zuzenean Ernairekin lotzen dute mugimendua. Ernai, sustituto de las ilegalizadas, jarrai, aika segi. Ernai, izango balitz, herri harresien, bueno, atzean dagoen eragila, ez? Zuzenean, bauzizet, txikle horren teoria, zer nahi jarrai aika segi, zuek ere, rollo berdina, eta okera baldin badago, legez kanpo edo bintzat traba gehiago jartzeko, ba, horrela zepiatzen dugu. Eta gaiera amaitzen du, eta da, lehen komunikazioarekin botatakoa, txostenaren azken horria da, ahotsak egindako dubedaren pantaia zoi erraldoi bat. Nik kasualitatetaz ez dut, enbeste sinisten, eta gehiago kausalitatetaz, eta hor sartzen dute, bai, herri komunikabideen lana kriminalizatzeko nik ustea asmoa, ez? Eta, bueno, beste kontu batzuk ere badaude, baina uste dut.